bloke daukagu. Jaio, Asi, Bernardo, Iru. Jaio, Pertsana. Egin dugu ikerketa bat, eta batzuk jaiotzen dire sabeletik eta beste batzuk alutik. Animalia. Beste ikerketa bat egin dugu. Animalia jaiotzen dira tripatik eta raizetatik. Landara. Landarak horrela jaiotzen dira. Bat. Lurra bota lorontzira. Bi. Hasiak bota lorontzira. Hiru. Berriro bota lurra lorontzira. Eta lau. Ura bota. Gauza! Gure azken ikerketa izan da gauza. Gauza jaiotzen dira? Ez! Egia izaki biziduna! Gure bigarren blokea hasi da. Hasi! Pertsona. Neurtzen eban eta orain neurtzen dut. Animalia. Txikia beroia egia. Tximeno txikia, tximeno handia. Beia eta txala. Landara. Egin dugu hiru esperimentu. Lorontzia, lurra, hasiak, ura eta guztia. Bigarren esperimentu egin dugu. Lorontzia, lurra, hasiak eta ura. Bigarren esperimentua. Lorontzia, lurra, hasiak eta guztia. Pasatu da. Lehenengoan belarra urten da. Bigarrenean belar bitxi urten da. Eta hirugarrenean ez dago ezer. Landarean behar da ura eta bebai eguzkia hazteko. Gauza. Ikerketa gauzak izan da. Pilota. Landatu. Dugu ura eta guztia. Pilota hasi da. Ez! Egia izaki biziduna! Gure hirugarren blokea ernaldu da. Pertsana. Aita eta ama maitetzen dira eta jaiotzen dira umea. Animalia. Zezena. Beia eta txala. Adia. Adia. Argunia. Landarea. Erleak hartzen dut polina lore batetik eta edaten dugu bestea. Gauzak. Gauzak ernatzen dira. Ez! Egia izaki biziduna! Laugarren blokea hil da. Hil! Pertsonak hiltzen dira, bai eta pena moten da. Animaliak hiltzen dira. Garak hiltzen dira, bai. Gauzak hiltzen dira. Ez! Gertatutakoa gure tximeletapaz bizi dugu.
jaiotzen da zizarea. Zizarea diskursa egiten da. Tximeletak ekartzen dira. Denbora pasa eta gero tximeletak hiltzen dira. Orduan gu zer gara? Jaio! Pertsona! Animalia! Ikerketa bat egin dugu eta landara gure bigarren bigarren esperimentua egin dugu. Lodontzia hasi. Gure azken ikerketa gauzak izan. Gure hirugarren blokea ernaldu da. Zezena, behia eta txarra. Argia, gure laugarren blokea bideotxa. Zizaroa kuskusa egiten da. Tximeletak elkartzen direz.
denbora.